Aitor, esne hogi tostada, karamelatua, izozkiarekin. Gozo, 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 gozoa. Gozo, gozoa. Gozoa, gustoko duzu? Bai, bai. Bai, bai. Bueno, begira honan dago. Bueno, ni ez nago hainbeste, baina gozoa gustatzen zait, eh? Baitare. Hala ere, begira, eh? Ni, bakizu, beti hemen programa nola, baina... Etxo kaido, ez? Hori da. Nere koñatu hau egizu zeiten du, esaten du, hola da honen, esaten du, punto muerto, eta gond. Tripatea dut zaio. Bueno, osagaiak, arrautza. Hori da, arrautzak, azukrea. Anisa. Anisa, limoia, naranja, kanela. Hau da, infusio egiteko. Pan briotx. Briotx ogia. Frutos rojos pizka bat, rosella eta frambuesa. Eta txokolate pizka ba, toke bat emateko. Toke bat emateko. Gero, bakizue, briotxak, Maria Antonietak, zauzkan nekazariak eskatzen ogia, ba, pobreak zirenak ez da, eta Maria Antonietak esan ziren, jan ezazue briotxa. Zene, grazia indita anekdota honek, bueno, grazia oso gorra da anekdota ez. Gero, briotxa hau frantsesa da. Hau... Berrezeta frantsesa. Berrezeta frantsesa da, ez da. Vale, oso ongi. Zenekin hasiko... Hasiko gara, ba, briotxa ebakitzen. Oso, ba, bitartean, deitxo bat egingo dugu, bakizu, unero sorpresatxo bat daukagula, kenduko diogu azala. Zuretzat. Hori da, azala kentzen diogu. Oso, eman eri. Ezagitu Unai ezagutzen duzun. Bai, bai. Bizka bat. Ezagutuko ez duzu, ba, eskuadriako Unai. Unai alea. Unai alea, iztaria. Beraita, beraita iztaria. Beraita iztaria. Beraz, bera jaten du eiza. Beraz da iztaria, ez. Unai! Egunon, Unai, zer gauza bere? Ondo, eta zu? Balioz, ondo, zu zea, zearen Aitorren kuadriakoa? Bai, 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 estetikoa. Bai, eta eiza guztia zaizu jatea, zure aitaren eiza, ez da? eta niri, Hori bat ez dira, bueno, usten digu pizkatxo bat, balapurtzea, badakizu, aldugunean bi... Bai, oia borra, oia borra estetzen du. Ah, bai, eh? Bai, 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 bai. Aizu gauza bat, kuadrian izugarrizko ambientea daukazu ez da? Bai, bueno, normala da, ba, aldugunean batzen gara eta hori jan egiteko edo zein eskusa hona da eta, bueno, ba, aiza beti gustatzen zaigu. Aizu, kuadria batean, lau txoko izatea, ez horrek esan nahi du, benetan sukaldea atxegin duzuela. Bueno, bai, bueno, horrela koinziditu da eta... Bueno, batzuk batean, gero bestean, eta, bueno, beti errekurtsoak eta posibilitate asko dukitzea hona da. Baina, eski, aizu gauza bat. Aitor, hemen txe zintzo, oso zintzo zara, hemen txe errezeta kontatzen ez dakizea. Parranda atxegin du, edo? Pizka bat, ez? Bueno, badakizu, gauza bat da lana eta beste gauza bat da lanetik kanpoan egotea. Lanean, bera profesional izan behar da. Gero kanpoan, beste gauza bat da. Deno bezala ez da? Deno bezala. Hombre, du, kaila buru gutitak. Batxuk gehiago, baina horre ba. Oso ondo, Unai, ba, mi esker, eh? Telefono zitze ditagatik gurekin. Eta ondo pasa kuadrian, eh? Bai, bai, bai. Ondo pasatuko dugu. Eta horrengoan zutako goratuko gara. Hori da, horrengoan nikoa monezuekin. Lau txokoetara. Ostiraletik igandera, txoko batean egunera. Bueno, ez dakit gorputza horri... Bai, gizu, no. Izango ez dugu gorputza horretarako eta baita gehiagorako ere. Muxo handi bat, nahi? Venga, agur. Venga, agur. Agur. Zer jato gara, eh? Bai, ez ma joda. Kuadria polita. Bueno, hemen egin ditugu arrautxak azukra egin. Baina, hasi gara, bitartean telefonoz gintzen. Hor, esnea daukagu, kanela. Hau oso garrantzitsua da, ez? Zapore hau, bai kanelak eta bai laranjak eta bai limoiak. Hau ere egiten egon goda dizka bat. Esneari zaporea. Infusioa egiten dugu, bai. Eta gero hemen betere, anis zapoteko dugu. Txurron bat. Bagizu nik hemen ikusi et, bueno, informazio pixka bat bildu et. Baina nik ezakitena da, hau benetan egia da, edo ez. Hemen irakurri et, anisa dala ona, hilerokoa erregulatzeko. Zorrien aurka, bularreko esnearen produkzioa hobetzen omen du. Katarroentzat ere ona da, diuretikoa omen da. Da hostia, eh? Baina, benetan, nik ez dakit, horrelako gauzak, behetu bakizu, interneten batek, hola, informazioa bilatzen dunean, horrelako gauzak nik ez dakit, benetan, egia dira, edo ez? Bai, leyenda, ez bai. Bai, ez da, gauza asko. Oso ondo, beraz, hemen da dukagu... Otsak egitzeko, bario dut, eh? Bai, hori bai, katarroentzat hori bai. Bai, alkoholak beti, ez da? Bueno, Koladore bat behar dugu. Horto zekomen. Regular turlen.
ba, ez dakit hemen aitor gaukagur. Bai, hori. Txino bat, hori. Oso no. Eta ba. Gero beharko zeruke katilutxo bat edo. Ez, hemen. Bueno, bau ya irekiten egon da. Eta botako diogu. Eta ya zapore hartu du? Bai, botako diogu. Hain demora gutxian? Bueno, bai, gehiago egon alda, Aha. Baina, bueno. Botako diogu, hau, hemen. Oso no. Oso importantea da... Zergatik? Ba, temperatura gatik. Arrautxak. Bai. Ekozten da... Irrogeita amar... Darrogei temperaturetan. Eduan, hau, egun gradutera dago. Hau, hemen batzen bat dugu. Grumoak aterako dira eta txapa gara. Pikorak aterako dira. Orduan, nau... Eta zei bada alderantziz. Aztiro botako dugu hemen. Aha. Osteko, erotxeko arrautxa eta pizkanaka pizkanaka. Oso ondo, etxean, gogoratu. Zukaldari honak izateko eta zuek etorkizuna izango duzuenik bezala. Alderantziz ezin da egin, Igual dugu esnea, arrautzan bota. Pizkan, temperatu dugu arrautza. Ah, oso ondo. Zer bestela arrautza egin egiten da, eta tortilla bat izango genuk ez da. Hori da. Helburua ez da, tortilla bat izatea, periotxaren ordez. Oso ondo, Aitor. Eta bueno, badaukagu hemen ja ogia, eta horan, eta esnea da. Orduan hemen... Jarriko dugu hemen... Hemen, hau da, torrada moduko bat, baina frigitu gabe. Hori da ideia, ez da? Hori. Aitor? Hombre, hau ere frigitu egin alda, Horrein hau, osgailu esartuko genuke, eta ama bi ordu horrela... Ama bi ordu, ozkailu. Ama bi ordu edo, ama ordu, vamos. Eta, bueno, hau, ondo hartzen duenean esnea, egin ezakegu frigitua, edo egingo dugun gu bezala sopletearen laguntzaz eta azukrarekin, ez da? Orduan hau, osa lura sortuko dugu. Horren usaina ez dezu erabaritzen etxean, ez da baina. Hau dago kanela, dago, bueno, ostia. Oso, oso nada dago. Aitor, nik eukin nun, Bartzelonetan neska bat, Bartzelonako auzo oso txiki batean, eta etxea zen 30 metro karratukoa, eta komunera juteakoan, asteritzan bueltaka, ba, itxura emateko nire buruari edo, ba, ahondia guazala. Odan, hau egin dezako gure bai, gure salatxo txiki honetan, Espera, zen duke zen pierde. Hori da. Horrela, badirudi, ahondia guadala, leko. Bajo guaz. Bueno. Bueno, bainilla. Iepala. Eira zer, polita, 2 litro eta erri. Bueno, bakingo duguna da... Eta horren hemen dago, 12 ordu... Hori da, horren nortxa dagoia. Ozkailuan eduki ondoren. Bai. Briotxa ja torrada moduan, ez da? Aha. Eta bakingo duguna, bada, esnea pizka bat kendu. Esnea kenduko dugu. Horre. Hori da. Eta hemen egingo dugu. Horain, ba, bueno. Frijitu ordez, egingo duguna da... Hau egin aldena bada arrautxa jarri... Eta frijitu. Eta arrautxa egin, eta olioan frijitu. Gero kanela eta hori da klasikoa da. Baina zuk egingo duzuna da... Hori da, azukrarekin... Azukrarekin... Eta soplete batekin... Ba, egingo dugu karamelu... Hukuan gaitituko zaio karamelatu egingo. Eta egingo du geruza bat, hori. Karamelatua... Eta hori izango da oso oso ona, zeren... Hemen, generosu zen bazara, Bai, asko, azukre asko. Bai. Gero egingo dugu... Gozokia, orduan ez dago problema. Sopletea dugu. Hoi ba. Hoi ba, begira. Asko erabiltzen duzu sopletea? Bai. Bai, erabiltzen duzu zure sukaldean. Bai. Bizkada gehiago botako dugu. Zer gelditu, ardu dena beltza? Bai, kolore horrela, marroia. Marroi beltza... Hori da. Oso zuria galtzen bada, oso gozoa geratzen da. Orduan, horrela, pizka bat amargo geratzen da. Orduan, kontraste oso ona da. Bueno, hau egiten dare bai... Hau zikutu... Ez. Barcelonan bizi izan ez dinta, krema katalanarekin eta... Hori da, bai, baita ere. Oso politia esaten da soinua. Ez dut egingo, baina horrela egitezunean... Sí, klak, hori da. Soinu hori ez da. Bueno, hemen hartuko du, txipsko bat goiara. Bai, bajatu. Tori. Ondo, kendu behar dugu esnea. Hemen jarriko dugu. Eta baina txiko jazun eri helatua jartzen. Trukoa dauka, Ah, bai, zein da trukoa? Ez da, bueno, ez da zakabola bat. Hau egin marrezu horrela bitu. A ver, egin. Bizkatu horrela. Bai. Eta hola jarri. Ze bola boro bila eta da zaizu, ez da? Claro. Boro bila. Egin zu, a ver, egin bat. Ez zaita aterako, ez da? Neri ez zaita egin boro bila aterako. Ez... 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 Ez...
Ez, ez zait. Bola bila atera, baina bueno. Agundu jarriko du hemen. Eta pizka bat. Txokolatea. Txokolatearekin bat pizka bat, bain. Toke bat emango diogu. Hau txokolatea nire gainarekin da. Pizka bat horrela jarretu egin. Ze politak ateratzen zizkizun platera. Eta horrein, pizka bat kanela. Oh, bat horrela. Eta hor daukazu. Oso gozoa.